Gauan, ongietorri gau pasa podcastera, badata Euskal Irratien podcastera, eta batez ere urte berrion, urtahilan baikira. Urte berrion, hola jatapeli? Urte berrion, Urte berrion, Esteban. Nola pastu da zuen urtatxa, ongi? Ene zure horretzen, bai ongi. Ni pixka eta sarreak familiarekin taula, baina bestela nahiko ongi, festa gutxi baina janari asko. Bikain. Beraz, gaur, horretaraziko dugu, beraz, hilabetean behin ateratzen dela podcast hori, eta aldi hontan gomita berezi bat dugu, idazlea eta olerkilaria ere, itxaro borda, hemen zaitugu gurekin, Gabon. Gabon. Ongietorri, gure podcastera. Lehen aldia da, olako podcast bat egiten duzula, edo jadanik eginak dituzu batzuk? Jadanik egina ditut. Baina lehen aldia da, iparaldean egiten dutara, eta horrek plazer egiten dit. Ikustea hemen ere badela olako joera hori. Bai. Mila esker, eta beraz, ongietorri berriz ere, urte berrion ere. Bai zure. Bai. Proposatzen dizudana, da zuzenean hastea zure burua aurkeztuz, agian ezagutzen ez zaituzten entzat. Erran dute, idazlea, olerkilaria, baina zuk nola aurkezten duzu zure burua? Idazlea. Langile izana, orain erretiratua, bai honan sortua, oragarren bizi, familia handugu, oragarren, historia ikasi duena. Eta historia irakasteko ordez, historiak egiten dituenak. Ez beti historia argiak, edo baikorrak, edo bainan historiak, horiek sortzen ditut. Hori da, hori liteke ene aurkezpen fitxaren edukia. Bada, detaile bat hor notatua dudana nire notetan ere, eman dut Euskaltzain urgazlea zarela. Zehazki zer da urgazlea izatea, eta zerreitik ez da Euskaltzain oso zer da desberdintasuna, hori ere ez baitu jendeak agian baita ezpada ezagutzen. Nola salduko zinuke hori? Ni Euskaltzain osoa niz, eta Euskaltzaineko buru ordea. Hori erraiteko, hola. Ez dakit ze balio duen, baina hori nahi. Urgazleak dira hautatzen diren orako pertsonalitate euskal mundukoak, noizbait behar bada Euskaltzain bilakatzeko. Eta bestakita baduzuen zerbait komentatzeko, baina Euskaltzain baten lana zer da beraz, hori beti galdera hori dut, badakit iztegiak eta hainbat bokabulario edo iztegian sartzen diren hitzak lantzen direla, baina zer da susen lan hori? Lana da, justuki, aipatzen duzuna, hitzen ofizialki sartzea Euskaltzaindiaren iztegietan. Eta horretako hartzen ditugu eta etortzen diren hitz guziak erabiltzen diren behar. Behar dute idatziak izan edo gehien bat idatziak izan, gero guk gure batzordeetan eztabaidatzen ditugu egoki den ala ez hiztegian sartzea. Eta azken batean euskararen ikara guziak noizbait sartzen dira Euskaltzaindiaren hiztegian eta gero gainerako hiztegietan ere. Hori da lan nagusia, gero bada toponimia, bada kanpoko izendegien nola egan arautzea, gramatika, gauza asko bada literatura ere bai, ni literatur batzordean iz, eta lan asko bada, ikusten ez dena baina eguneroko bizitzan euskaraz ari girenek, edo euskara ikasten dutenek ere, baliatzen dituzten baliabideak sortzen ditugu neurri batean. Baina sortuak dira, herriak sortu ditu, erabilpenak sortu ditu aintzinetik. Bai hori da zituzue zuek sortzen... Guk arautzen ditugu eta ofizialtzen bezala. Eta bestalde ere aipatu dugu leheno, baina idazlea ere bazara, liburua initz idatzi dituzu zure bizian, baditugu batzuk hor pausatuak. Justuki hortik nola heldu zaizu idazteko gogo hori edo... Harako... Ni hauk ere ez dakit zuzen esplikatzen da, harako jaidura bat, gogo bat, txipitik ukandu dana, ene ingurumena kondatzeko, erraiteko idatziz, olerkiz edo ipuinez, eta beti danik idatzi dudala iduritzen zait. Txipitik, irakurtzen eta idazten ikasi dudan momentu hortarik, eta gainerat momentu hortan, arraro eginen zaizue behar da eganen dudana, baina idazten eta irakurtzen ikasi nuelarik, Euskara galdu nuen ere bai. Zenta, 6 urte arte Euskara duna nintzen,
Hiztun bakarra eta uste dut urte betez edo urte bat eta erdiz eskolan jadanik galdua noela. Bai, Ordezkatze bat izan zen hor, askilarria, hainbat eta filmek eta hor eta bizkar sorok eta kontatzen dutena, bai, hori, bai. bizitu duzuzuk hori eskolan. Bizitu dut. Ez behar bada violentzia fisikoa baina violentzia psikologikoa, bai. Nuntzinen ikastolan? Nintzen ikastolan ni. Eskolan. Euragarriko eskolan nintzen, bai. Herriko eskola batean, bai. Eta nola errekuperatu zu gero Euskara berriz? Hoi ere beste aventura bat izan da, uste dut, adolescentzian 12 urtetan gaintzina, ohartuz galdu nuela zerbait, eta 7 aurride gira. Eta beraz, ni galdu nuen, eta beste guziek ere galtzen ari ziren. 7 anai egi bazizte? Bai, Wow. hola zen leheno, Bai, ja. Orain gutxiago. Hori ere da Aventura bat da. aventura bat. Aventura bat da. Eta konturatu nintzen hori, eta hasi nintzen berreskuratzen. Orduan hiztegi bat bazen, hendaiako haize garbiarena, gramatika bat bazen, Pierre Lafitena, eta asteroko aldizkari bat bazen herria. Eta orduan hiru baliabide horiekin, Euskara berreskuratu nuela. Eta hasi nintzen bere hala idazten, herrian justuki. Eta beti fidel natzaio herria astekari hori. Hala ere, ez dakit nola ikusten duzuen zuek, baina iduritzen zait, hala ere txalotzekoa dela Euskara berreskuratza hainbeste baliabide gutirekin. Egan nahi dut gaur egun. Ni harretzen nuena da bat zere 12 urterekin. Bai, ja da, eromena da. Bai. Zani 12 urterekin aintzen pentsatzen Nintendo DS berria nahi nuela. Bai, Nintzen nahi guk- pentsatzen. Guk ez ginuen Nintendo Agian horregatik ere. idearik, ez zen nolakorik, Guk, guk liburuak ginituelarik etxean zoramena zen, plazerutza zen, eta gero gainerako denbora pasa lanean pasatzen ginuen baserrian, orduan, Nintendo Guri bat baginen egu behitan eta... egiten deno. Epatu bat, hori zuekin edo, baina irakurtzen duzu zuek hainitz edo bat ere agian ez dakit. Ni bai, orain hasi naiz aski berandu, baina osasun arazo batzuengatik denbora asko pasa behar dut etzan da, eta orduan hasi naiz irakurtzen, eta orain pila bat irakurtzen dut. Nire gurasoak biek beti saiatu dira ni irakurrarazten, eta ez dute lortu, eta orain... Nintendoarekin ere zeila da. Hori da, ez baina... Nintendo doribirua... No, hori da. Eta orain abazkenan hasi naiz, eta plazera asko hartzen. Ni nire gurasoak piti izan dira... Piskak aztunak horrekin, en ustez behar da ere horrekin eta ez ginoen telebistarik etxean, ez ginoen filmarek edo, ikusten dituen doiztedeka itarekin edo hastean behin dolako zer, ez sobera, kando telefona mala urterekin edo behoak eskema bost. Orduan, eta nik beti nik irakurri dut txikitan, BD edo liburuak, eta horrenek segitzen dut. Justu, kando pedido, duko telefona ukan eta gero, gutxitu du nire irakurketa, ziren ezakit, telefona pasten denbora. Bref, voilà, eta... Behar bada, telefona pantailan scrollatuz irakurtzen duzu. Irakurtzeko teknika beti hor da, baina... Orduan, oartu nintzen eta gero jandut, nahi dut behiz hasi zinez irakurtzen eta horrenik segitzen dut. Baina ere bada, irutzen zaite gure belaunaldian, bada esfortzu hori ez zure buruari inposatzen diozuna azkenan irakurtzeko. Ez da gogo bat naturalki sortzen dena eta... Zinez, gutiegi irakurtzen dut, hori niretzat gutiegi irakurtzen dut, eta telefonarekin lokartzen naiz beti telefona hola dut begiaintzinean, eta... Eta pasteitut bi ordu hori da, bai, biziki kutsako jaden zerbait egiten dut. Denak, Bai, irakurtza jakina da, zientifikoek erakusten dute irakurtzeak on, habil eta eder egiten gaituela. Ikusi? Bai. Ditugu bi frugak hemen hiruak. Ez naiz barne sartzen, ez naiz zain beste. Justuki hor, haipatzen dugula, sare sozialak edo numerikoa garai berri hontan, gazte geroztak gutiagok irakurtzen dute, ala ere badira, noski, baina iduritzen zait gutiago badirela. Zuk nola bizitzen duzu garai aldaketa hori ezagutu baituzu paperaren prima edo...
Aldaketaren bide guzia ezagutu dut, bai pertsonalki eta bai lanean ere, aldaketa handi hori, gure paperetik algoritmoetara pasatzeko eta orain postegiarat pasatzeko garai hori guzia bizi izan dut, egokitu gira. Hori da, egokitu gira, nahiz eta 80ko hamarkadan erraiten nuen beti olako espantu batekin eta desafio. Nik ez dut sekulan ordenagailuarekin idatziko, eskuz idatziko dut, eta bazkenean nire 2000 urteak soraturik ordenagailura pasatu niz, eta egia da, lana errestu dautala eta papera ekonomiatzen dudala, hori ere bada, berdira alde honak ere ikusi. Eta uste dut ere, gainerat, makinaren abiadurarekin gogoetak ere, pentsamendua ere, alako akzelerazio batean jartzen dela, eta neurri batean efikazagoak ere bilakatu girela. Nahiz eta batzuetan lehenagoko urritasun, astirotasun horretarat itzultzeko gogoak ere senditzen ditu batzuetan. Liburu oso bat idazte eskuz? Hala egiten zen lehen. Bai, egiten zen, eta gero makina, zola, tak. Bai. Deia mentalizatu zuten, zeren zuten ordenagailurik orduan. Bai, ala zen. Gaur egun ekaten oso liburu bat idazte eskuz, hori ezinezkoa da. Ados. Enetzat ere ezinezkoa liteke. Bai. Enetzat ere, bai. Baina aurrerapen teknikoa izan duzulerik, ez zaila da itzu, atzeratzea zaila da, bai. Baduzu olako egitorik edo ez dakit nola ejan behar den, baina idazterakoan ez dakit batzuk badakit maite dutela leku zehatz batean ezartzea idazteko eta ez duk baduzu olako egiteko manerarik? Gehien bat musika ezartzen dut. Gehien bat idaz... Batzuetan bai. Batzuetan bai. Zutagar edo euskal musika edo kanpoko musika. Bai, eta azken urte hauetan, azken hamarkada hauetan musika garaikidea ezartzen dut. Elian Radig edo Steve Reich edo lako musika garaikidea. Nota bakarra eta tak. Bai, zerbait, maite dut hori. Bai, laguntzen zaitu agian inspirazioan ere zerbait. Konzentratzen. Konzentrazioaren hari elektrikoa baliz bezala da. Baina badala ere bi gauza ber momentuan egitearen hori aldi berean musika entzun eta idatzi eta pixkat gukiten duguna ez, azkenan zerbait begiratu ber momentuan telefonoan zerbait egin bada. Bai, uste dut izate humanoak alduela 3 gauza, 4 gauza egin aldi berean. Bereziki emazteek. Nik asumitzen dut gizon bezala ez naizela gaien bi gauza. Zena hori jateratzen enure jarri bere. Ez dugu aipatu berenik, baina Maiatz argitaletxearen sortzaileetako bat zinen ere, Lucien Etxezarretarekin besteak beste, eta nola sortzen da olako argitaletxe bat, hori ere galdera bat, galdera ez dakit, baina komplikatu bada gaur egun ere oraindik agian gehiago posatzen dela ikusita zenbat baliabide badiren liburuak edo edukia sortzeko, garaian nola egin zinuten eta nondik etorri zen behar hori azken finean? Ideia zen, iparaldean etzen deus hemengo idazle eta idazle gaien plaza izateko. Hegoaldean publikatzeko hori ezinezko zitzaigun denbora haietan, eta hegoaldean publikatzeko izen bat behar da, eta bar, bakizuen hori den. Bestela ez dute konfiantzarik iparaldeko sortzaileengan. Ara botatu duten epikoa. Ez bena bai, eta gure ideia zen olako plataforma bat, orain ere plataformak sortzen dira, plataforma bat sortzea iparaldeko idazlentzat, eta oraindik ere irauten du, aurten Durangon 80 zenbakia plazaratu dugu. Eta beti hasten dira idazle gaiak, beren lehen tekstoak publikatzen, maiatzen, edo beren lehen liburuak izen bat egin arteko epe hortan. Euskal edo literaturaren beraz zirkuitu alternatibo bat garatu zinutela jaten alda, gaur egunzuk beti hola ikusten duzu muga hori badela izan idazlentzat, baina gian baita ere musika artistentzat, muga hori sentitzen duzuzu? Bostu denentzat hala dela, gu periferia batean gira, periferiatan egoiterat asinatzen gaituzte, ongi gira gure periferietan egia egan, ez ginuke kanbiatu nahi, baina egia da, badela alako muga bat, behar bada mesfidantzaren eta
sinesgarritasunaren muga ere dena. Zenta zaila da, irudikatzea bilbotar intelektual batentzat edo donostiar intelektual batentzat gurea bezalako herri laborantza herri batean posible dela kultura handi batekilakoa sortzea. Uste dut hor badela lako mesfidantza bat ere gurekiko, baina gure zeregina da aintzina joatea, egitea eta hegoaldeko eta iparaldeko sare sozial eta asozialetan parte hartzea aldugun neurrian. Uste dut hori dela gure zeregina. Eta berriz ere, beraz, mila esker gurekin ere izanagatik gaur, hortako ere saiatzen ari baikira gure sareak sortzen edo, beraz, berriz ere mila esker horrentzat. Proposatzen dizuedana, da, olaia, zure kronikara pastea, ongi bazaizu. Beraz, ni baitut galdera pare bat zuretzat. Lehena pixkat bitxia da, noen interesa horren gainean. Zuk nola ikusten duzu zure eriotza, hil ondoren, zure ustaz zukaren duzu hemendik urgun. Ezakin estatua bat edo zure ekarrika bat zure izenarekin edo Baionan hemen hilarri bat, ezakit. Teia pentsatu bat duzen edo ez? Ez, dut pentsatzen hori, espero dut neok ez dut pentsatzen hori. Espero dut. Espero dut, bai. Ez, nik ere, eta gainerat arestik bezala, ez dut nahi, karrikarik ene izenarekin, ez dut nahi, plazarik ene izenarekin, ene nahikunde hori respetatzen albada, gaur hemen erraiten dut. Ongi liteke. Gero arestiri egin zioten azkenean kalea beraz. Egin diote. Benen, bai, egin diote, eta liseoak, eta badira, institutuak aresti izenarekin, eta plazak, eta bai. Menora egiten dira loka hozak, eldu dira zure gana erraterat bon zuhiltzean, ez ni ustez zuhiltzean haiek ere bakitzen dute. Hilondoan. Baina hori da itxusia, ongi litzateke bizirik... Hilondoan, hogoi bat urteren buruan, hasten dira gogo, eta hor baginuen... musikari on bat. Yeah. Eta gure bizi gineno eta bizi zeno ez dugu entzun eta ikusi ere. Eta orain, bai. Hainek uste nuen berba erraten zula piskalenago eta zukotatzen ez duen argazki bat, zurestakorentzat edo... Ez dut uste olakorik den, Orduan zuk ez duen ez da karrikarik. Ez du nahi. Liburutegi bat ere ez? Hori, ez berdina da. Itxaro borda liburutegi. Bai. Edo kontzertu gela bat, edo bai, hori bai. Ados. Kulturan egoteko, ez baita karrika baten edo. Bena ikusten dut, urtero, Baionako talde feministek egiten dutelarik desbateiatzen dituzte baionatipiko karrikak, beti bat bada itxaro borda karrika, bai. Megiro ala ere, zure bizi, eta oraindik idazle, espaza india, merezi. Merezi ez. Zakiten merezi, merezi ez. Ez dut uste holako, ez. Guk idazle gisa eta merezi duguna da bizitzen garen jendarteak irakurgitzen. Hori bai. Besterik ez. Bai. Bizian, adibidez, hor zure liburu bat hartzen badut, asmatzen aldut zure biziko zein partean idatzi duzun, zure inspirazioa edo zure idazteko modu aldatzen da, zure bizian zehar aldatua izan da, zure garai desberdinekin. Bai, hori argi aurkitzen alda, bai. Bereziki lekuak, eta bereziki ere entzuten dudan musika. Idazten dudan bidardean entzuten dudan musika, horiek denak sartuak dira, bai. Eta bereziki Amaia Ezpeldoi, sail handi hortan, bai, dira moduak pixka bat, lekua emateko garaia jendeak berehala jakin dezan noiz eta nola idatzia izan den. Irudi mental moduko bat edo. Bai, begikeinu bat bezala irakurleari. Eta pentsatzen dut irakurlea ene belaunaldikoa dela edo bizpairu belaunaldi berantako tak jakin dezan noiz nola zentzuten zen garai hartan. Eta gazteagoentzat ere martxan da? Bai. Bai, eta ere, eldutzean, handitzean zartan ere,
bai. Garatzen doa ere zure idazteko. Hoi da, bai, garatzen doa, eta beste elementu bat ere bada, bena hori irakurleak ez daki, Amaia Azpeldoi sailean, ene Andre Gai askoren figurak ere kausitzen dira. Hemen erraiten dut, gure artean bego. Mikael. Zu, Nik behut galdera bat, zure ustez idazle hobea zara orain, ala duela 20 urte? Okertzen da adinarekin, hobetzen doa, nola ibiltzen da? Uste dut hobetzen dela teknikoki, baina impulsiboki uste dut hor eta galtzen dela alako indar bat urteekin batera. Uste dut instintibokiago idazten nuela 20 urtetan, edo 25 urtetan orain baino, orain kasu egiten dut, zer idazten dudan, nola idazten dudan. Zeraitik. Bakizu batzuetan txoriak eguzkiari sobera hurbil ibiltzen direlarik egalak erretzen zaizkie. Eta uste dut idazle hori ere, eta niri ere bai, horako esperientziak ukan ditugula, eta kasu egiten dugula zer eta nola idazten dugun bereziki euskaraz, bai. Ados. Mundu txikia baita, denek elgar ezagutzen dugu, eta bar. Ez dena egia, ez dugu denek elgar ezagutzen, baina bada uste hori, leyenda urbano hori bada gure artean, bai. Pixka bat, paraliziatzen edo, isten gaituena. Gia da, horren ondorioz agian ez dela jende guztia usartzen gauzak egitera, eta gia da hori zaila izaten aldera, egia guretzat ere, zuentzat ere itziten dute, baina guretzat ere horako podcast bat egitea, ez da baita espada erresa ere zure burua fitxatzea interneten, hola, eta idazle izatea ber gauza da, azken finean ez da baita espada hori, erresa, beti bada beldur edo pentsamendu hori. Bai. Eta beldur edo pentsamendu hori ez duzularik, orduan gertatu behar ez duena. Eta nik badut arazuan ere bizian, Badut zerbait egin, errazu, olaia. Ez bakarrik bat, da nire arazuriko bat. Da, ez dudara, inoiz euskaraz irakurri. Nahiz dejan kurtsotan, klasean, eta badakite euskaraz irakurtzen, bai. Nahi dut ejan nire plaze jarentzat, ez dut behin euskaraz irakurri. Eta hori ez dakitzen dako. Ez dakitean txikitatik ez dituen behin aurkitu maititutan liburuak euskaraz, edo ere baizu ikastoran duzu euskara behartua zeizu ere pixkat. Ez dakit, kanut kristian blokaz bat, eta ez naiz bakarra, aipatzen beste lagun batzuekin, eta irakurtzekotan, frantxez irakurtzen dut. Horra naiz nire lehen liburua euskaraz irakurtzen, eta untsa pasten da. Egia da, horrein arte. Hori da, hortarat behar da, joan, egia da ere euskararen inguruan, ez da sekulan, badakit behar dela bortitza izan, kukurra izan, atxiki behar dela eta euskara egoera oso larrian dagoela, baina ez da sekulan aipatzen euskaraz sortzearen plazera edo euskaraz harremantzearena, euskaraz irakurtzearena edo hori ez da sekulan aipatzen gauza, baliorik gabeko gauza bat baliz bezala, placer linguistiko hori, hartzen alginuken algarrekin, gaur egiten dugun bezala, edo ene lagun kuirekin egiten dudan bezala, batzuetan. Nahi dut, euskara bere mortalitate zirkulutik kanpo erabiltzea, pentsatzea eta euskaraz gozatzea. Hori ez du egiten. Baina negia da, zuen belaunaldiak, ez du gu bezalako presionerik, eta alde hortara plazeraren bide hori zulatzen edo egiten saiatzen zireztela. Eta horre gertatzen da, orain gazter leporatzen zaie euskara eskasa, eta ez dakitan fet, eta stil, eta holakoak erabiltzen dituztela. Hantziz hori dela ere euskararen biziraupenaren baldintzetarik bat, euskararik elitake ez baginu atxiki bagintu gure 27 hitzak, hortik kanpo ez baginu desbideratze linguistikorik ukan. Ira, zeren irakurri dut zure zitestuak wesh mobek wesh? Bai. Irakurri dut. Eta zen pixkan ere galdera zeren nik ere kriston frantxetik
baitut hitzak, nire gurenekoan, jaten dut beti anfet, jaten dut me, Mm. merde, Mm. zakit. Mm. Eta erakurri dut, eta egia da, gaur egun, eta ere ni egualdean horren ikasten dut, eta egualdeko erraten duten nahi duten guzia ipajaldaren gainean, baina haiek ere kriston lehatzak izan dituzte espainolez. Bai, biztan dena. Hori ere, kentzeko, nik txikitatik hola egiten dugu euskara, En fait, eganen nuen, eta hor ez dut egan eskaz. Txikitatik hola egiten dugu euskara, eta betitanik martxatu da, lizoan ere, ikastan ere, piskat, ez dakit nola egan. bai, gero bada euskara kolokiala, Bai. en plan gaur egiten duguna, en fait, hori kolokiala, belaunaldi bakotxak badu bere euskara mota, Bai, eta hori da baikora azken finean. bai, Egan nahi du, belaunaldi bakotxak aurkitzen dituela bideak euskara hortaz jabetzeko. Eta hori importanta da. Eta gero bada euskara egunkarietan irakurtzen duguna, bero euskara mota bat ere literarioa deitzen dena, horrek, maila hori guzek erakusten dute euskararen bizitasuna. bai. Azken finean beste hizkuntza guztietan bezala, frantsesez Bezala, ere hoi da, atxematen da hori. bai. Maila ezberdinak badira, eta hori. Baina, beldur gira, zenta euskararen irudipen bat badugu, da gehien bat, 80ko hamarkada arte erabilizen euskara mota hori, ustez kutsatua ez dena, kanpoko espainoletik, edo frantsesetik, edo inglesetik, badugu irudipen hori, eta beldur gira altxo horren galtzea, baina Bai, hea galdea denez, ze galtzen dugun, bai. eta ze irabaziko dugun. Eta banoen nire galdera bat, nik ezakit euskaraz insultatzen. Ah, Asegetzara naiz euskaraz, bai. bai, Me insultatzekotan, bai. beti janen dut espainolez edo frantxez bezakitzen dako. Eta... Asko insultatzen duzu jendea? Bai. Eta nahi nizuna ditu. Adibidez? Ez, nire burua insultatzen dut. Hor, ez da jiten zatu jimazten. Baina, nahi nizuna gaitu zenituen euskaraz itzlagiak. Bai, badira. Bai, Badira, mena bo, ez dira politak. Bai. Publikoan erraiteko ez dira politak. Bai, me, nire jaten duzu, zoaz pikutara, nik jaten hau zoaz pikutara, eta... Bai, zoaz pikuak biltzera. Bai. Ez dut hartzen insulta bat ezara. Hafet, xura xintxoak gira euskal. Gero bada tonua ere. Bai, Zuk ez dauzu sinisten esatu zuen, baina norbaitek esaten badizu egiten sinisten nire ustez jartzen duzu gehioiren bat bezala. Bai. Bai, badira, eta ni badutele sail bat, fan totala naiz, dagoen kale, Ah, bai. ziek txikitan ikusi duzuena, segur aski. Eta han Maria Luisa Galardi da horgo kaida handia, eta horrek badu laidoen egiten aliteke hiztegi bat edo liburu bat Maria Luisa Galardiren laido guziak bilduz. Abereak sartzen ditu, okiloa, dakit nik arratoia, muturluze, alena, zikina, alua, tabar, denak sartzen ditu, eta da, zoragarria da. Bome, biratu guen kale. Bai, uste dut egin behar dugula liburu bat horrekin. Nire hizkuntza maila hobetzeko. Bai. Irainen liburu bat. Bai. Eta gero, ikusi dut ere zuriritzi testu berdinan, deia esplikatu idate, egualdean, ikusi dut errantzula hemen boiera ipajaldea arte etorrizela, eta lesbianaren itzulpena zela, baina nik ongi ulertu banuen, bazela ere desberdintasun bat boiera eta lesbianaren artean. Esplikatzen duzu, pixka bat? Bai, lesbiana da, nola egan, izen politikoa genezake. Bai. Izen politiko hori Monik Wittig eta gure Andere Seindu horiek goian beude erabiltzen zutena. Gero beste hitz bat bada frantsesez eta euskaraz ere erabili izan dena, guina. Eta uste guina eta boilera maila berekoak litezkela. Baina gero eta gehiago iparaldean ere boilera erabiltzen dugu, dute. Iparaldea, hegoaldearen ekstensio bat bezala
kontsideratuz. Nik uste dut ala ere, ni atxikia naiz lesbiana hitzari. Bai? Bai, dut maite boilera. dut itzuri. Maite dut itzuri. Boilera apetizantagoa da. Egia da. Bai, hori da. Bai, Emaiten du hausikitzeko gu bai. boilo Ia. hortan. Oh, wow. Markatu ekiz. Me bai, egia da. Bai. Eta ez dakit ikusi duzuen, nire lagumate erran dit, ikusi duzu, dia Fermin Muguruzaren argazki bat. ematen du, Badakitze esango duzun. Boiera mask. Desolidarizatzen nahi zure hitzekin. Zer da? Ez ikusi, ematen duzu, Fermin Muguruza Googleen, eta gazaizu bere argazki bat berroa biztuen, berroi urte argazki hartan endaulako zerbait. Eta ematen du boiera mask, emaz, ez dakit nukar. Voilà. Zer badira ere, boiera mota bat, ez dakit. Baitut errazkait batzuk nire lagunekin. Atera zidaten argazki bat, 8 emazte desberdinekin, eta zen tipos de boieras. Eta baduzu boiera motera, boiera mask. Ez dakit olako gauzak. Eta ni atera nintzen, ani bisexual kaotika. Hauza, atseman duzu zure... Bueno, Zortzi horietan bazinen zu. Zortzi horietan egan dute, wow, bisexual kaotika daola jatan jor. Zer? Eta gaitzen dut, pixkat, zer gane du egan, kaotika zuetzat, eta nik pixkat gezki hartzen dut. Ez, egan zuten, eta pixkat eroa, eta ezakit. Eroa zua ez. Ez. Ezakit duen egan, voilà, bon, bref. Bai, Irrikin dugu biziki. bai. Eta Fermin Muguruza, boiera mask. Edo boiera motera bali madu bere lajuzko paltoa. Fermin Muguruza gurtzen dugu, ikusten bagaitu. Ep. Ongi bazaizu, ezakit abaduzin duen beste galdera batzuk edo beste gauza batzuk aipatzeko, bestela proposatzen dizuetana da peliren galderei pastea, berak ere prestatu baititu gauza batzuk hori da ez. Bai, beraz, Esteban gaur profitatuko dut itxaro gorda gurekin izatea literatura pixkat aipatzeko. Zuk esan duzun bezala ez du asko irakurtzen, Olaiak jakin dugunez pixkat bai. Eta zuk itxaro idazle bezala asko irakurtzen duzu? Bai, gehiegi eta zer nahi. Egia gaiteko. Bai, irakurtzen alditut People aldizkariak, irakurtzen alditut ekonomia aldizkariak, irakurtzen alditut geografia edo zientziakoak eta liburuak ere bai. Eskuperat etortzen zaidana irakurtzen dut bai. Pena egiten dit zerbait egunkari bat edo botatzea irakurria izan gabe. Bai, eta bukatzen duzu liburuak ez beti bukatzituzu, ala hasten zara hauzen duzu? Bukatzen ditut, gustatu ala ez bukatzen ditut. Zer bat denbora ematen duzu liburu baten irakurtzeko? Ez dakit, bizpairu egon. Ai, ama! Ja. Eta horre pasatu naiz beste maila bateratzen eta liburu asko tabletarekin irakurtzen ditut. Bai. Bizpairu egun? Liburu bat? Bai. Ez bat horrikoa? Taki, nik 2 egun, 3 egun. Bai. Ai, ama, ni baitut bihaste? Bai, bena gero denborarekin ikusiko duzu. Ikusiko duzu, bai. Eta esan duzu tableta, ala baduzu bestea hor irakurgailu... Ez, tabletarekin. Kindle? Bai. Ez, tableta. Diute pubarik egin ez egan markatuta. Ez du publikaterik eginen. Ni horrek begiko mina ematen ditu partain irakurtzea baina. Ama, adikzoa da. Eta baduzu momenturik irakurtzeko, ala irakurtzen duzu gehiago edo ze momentutan? Edo zein momentutan, balin badut denbora pixkat libre irakurtzeare emaiten dut. Edo seriak ikusteare hori ere biziki maite dut. Seriak ikustea irakurtzeko beste modu bat baita. Bai? Salbatzen dut hola ene burua. Orduan nik ere hainitz irakurtzen dut beraz. Irakurle sutsua zara, Esteban. Bai. Eta ez zenuken aizuk serie bat egin? Bai, biztan dena. Bai, serie beltz bat, hor. Bena boste dut, Amaia Azpeldoiekin eta beste novela batzuekin seriak egin ditu dala, orduan. Erresago da idaztea, eta aski da papera. Bai. Zerbait idazteko eta ordenagailu bat, eta gero seria baten egiteko, da, beste maila baterat doa, historioa. No, ados, beraz. Kronikara itzuliz, nik pausatuko ditut egoera batzuk, eta eskatuko dizut, egoera hortan zuk ze liburu gomendatuko zenidaken. Beraz, lehen egoera izanen da, pixkat hori errutinan sartua zara, lantalan, orain erretretan zeungi ulertu behar dut, beraz ez da inbeste hori, baina lantalan ari zara, ze liburu gomendatzen duzu pixkat errutina hortatik ies egiteko?
Uste dut hor Alain Damasioren novelaren bat gomendatuko nuke. Bere novela gehienak hemendik 1000 urte hipotetikoetan gertatzen dira. Eta denbora berean gure garaiaz hitz egiten dute. Frantsesez da, biztan dena. Hor ere, egia, 500, 700 orrialdeko liburuak dira, baina ziztuan irakurtzen direnak. 3 egunez ez, baina 13 egunez. Bai. 13 egunez. Nik ostaten zaite, 500 horriko bat... Bai, sartzen zira, putzu batean bezala. Eta momentu batez aizira, aterako ote naiz liburu honetarik, giro honetarik, eta bai, zure burua salbatzea lortzen duzu 700 eta bat garen horri aldera teltzean. Bai, gero eta kriston satisfakzioa. Bai, eta gero alduzu esan, ibukatut liburu hau irakurri. Bai, 500 horri. La clase. Eta zein da irakurri duzun liburuek luzeena? Luzeena, behar bada, 1000 horri aldetakoa, volumen bakarrean izango da, hor iragan hilabetean filma bat bazen Fuori Atalanten idazle horren bizia kondatzen zuena, biziaren zati bat, Goliarda Sapienzaren L'arte de la gioia. Postasunaren edo bozkarioaren artea. Hala, bere bizia kondatzen du hortan. Eta gainerat konfinatuak izan ginen lehen asteetan irakurri nuen liburu hori. Bainuen besterik eskupean, beraz luzatzen, gozatuz, bai, eta biziki unkitu naiz, ikusi dutalarik Fuori filma hori. Aurkitu baitut idazlea bere filmako pertsonaia, liburuko pertsonaia narratzaile bera zela ohartu naiz. Unkigarria zen. Bai. Baduzu, hola idazle bat, inspiratzen zaitona, pixat idolo bezala jarria duzuna? Euskaraz ditut Etxepare eta Axular. Eta frantsesez Yourcenar, Marguerite, zaila. Marguerite Yourcenar, Marguerite Duras. Eta bi horiek, gehien bat. Oitzuliko gara egoeretara, orain egoera osoki ezberdina, ondartzan zara, uda da, eguzki hartzen ari zara, berzu liburu bat pixat lasai egoteko, ze hartzen duzu? Hor hartuko nuke behar bada, iragan hilabetean Durangon atera zen Arkaizkan horren silueta. Joko literario bat da, tekstorik ez da, baina tekstoren inguruko iruzkinak dira bilduak. Eta da, alako gogo eta harin goxo bat literaturaren gainean eta literaturaren azpian. Azuko laia? Ondartzarako, bauzu liburu... Ondartzan? Hafen, nik dudan liburua momentuan, nik ez ditut ematen 3 egun liburu baten irakurtzeko. Orduan, banu handartzara biak eta badut hori non irastiko liburua. Nados. Orain izanen da pixat egoera berezi bat, bitxi bat. Estebania ez dizu galdetzen. Esaz nu ez dole irakurtzen. Ez ni ondartzan siesta egiten dut. Eguzkitan ejetzen naiz, goji-gojia eta... Eta ejetzen duzu ere eguzkia. Bai. Eta orain, beste egoera bat, pausatuko dut. Aventura nahi duzu hor. Nahuzu... Indiana Jones bat izan, ze liburu komendatzen duzu? Ez da aventura, ez da Indiana Jones, baina da Laurent Mauvignieren La Maison Vide novela familiar hori, saga bat kondatzen du bere familiarena, 19. mende erditsutarik hasten da, 1870ko gerla, 14ko gerla epiko hori ere aipatzen du, gaur egun arte, aventura, eskualde bakarreko aventura da, baina ze aventura humanoa. Bai, batzuetan ez dugu urrun joaitaren beharrik aventura bizitzeko. Ez egia. Eta orain, bukatzeko, Olaia bezalako gazte euskaldun batzara, zailtasuna duzu euskaraz irakurtzeko, ze liburu komendatzen diozu gazte horri? Euskaraz? Bai. Euskaraz. Ez ditut zailtasunak irakurtzeko? Ez, bai. Barkatu. Badakizu osongi irakurtzen ez dut. Ez berriz euskaraz haste irakurtzea, me badakit irakurtzen eta lortzen dut irakurtzen. Sigit. Berra da, Lourdes Oñedegaren azken batean novela. Azken batean novela. Bi ama alabaren historioa da, bi kontinenten artean diren bizi dira,
eta biak gizon berak eraso ditu sexualki. Eta biak isiltasuna dute partekatzen. Wow. Horako dramaturgia bat, Bai. melodrama bat da, oso gogorra da, Bai. eta gainerat hori guzia girotzen du larogoita hamareko euskal borroka armatuaren giro horta. Nik telesail bat egin ezake, Netflixentzat, baina... Mirakurik bat uste dut nire pixukidak bat duela. Bai, begira. Bai. Erriko dut. Hartzen zaitu, naiz eta horri alde bat edo bi Bai. irakurri loak eraman aintzin, eta bai. Ustez dut loinean horitak gero. Bada ez da aholkuriko berena lo egiteko. Eta Bai. liburu hori Euskaldun batek idatzi du, Euskarazko liburu bat da beraz. Bai. ze hori ere- Lurde soinederak. Ados, Bai. ze gaur egun ere badira itzulpenak ere, eta Bai. atxematean Ez, ez. dituzu irakurriak dituzu liburu batzuk. Jatorrizko tekstua da, bai. Aipatzeko itzulpenak ere, ez badaizu kertzen zure liburu batzuk frantseserat itzuliak Bai. izan dira. Bai. Justuki, itzulpen mundu hortan edo nola pasten da itzulpen batentzat, zuk egin dituzu itzulpenak Bai, nik edo... egin ditut, bai. Nik egin ditut, eta argitaratu itzulpena musutruk. Zenta, iparalde honetan ez dugu baliabiderik egoaldean duten bezala itzultzaileak ordaintzeko, eta lan zaila da, lan gogorra da, lan aspergarria da ere, eta biziki itzultzaile asko badugu iparaldean, baina gehien bat ari dira itzulpen nola egan, ekonomiko instituzional edo edo, instituzionaletan, Bai. eta literatura mailan uste dut falta ditugula itzultzaileak, eta falta ditugu ere bideak argitaletxeak buruz, eta nik pixka bat bide horiek espanturik gabe egan dut bide horiek urratzen edo idekitzen bezala ditudala, zenta dena nik egiten dut, Bai. argitaletxeekilako harremana, eta bar. Ez duzu manager edo... Ez, managerik ez dut, ez. Ni hauk egiten dut. Bai. Do it yourself. Askatasun gehiago izan duzu. Hori da, egin zu hauk. Bestela, uste dut, bai, iparaldean ere badela literatura olde berri bat, ere, idazle horreta Amaiur Eper edo Bea Salaberri edo orain Jone Bordato bezala, belaunaldi berri bat, gure ondotik etortzen dena, eta bai horientzat behar bada, noizbait itzulpenaren bidea importanta izanen da, nahi badute literaturatik bizi. Naiz eta egualdean ere, idazle guti bizi den literaturatik, posible balitz hemengo entzat ere, baiko jaliteke erakusteko bezala, posible dela Euskara erabiliz bizitzea. Amen. Amen, bai, hori da. Peli, ez bali mauzu deus gehitzeko, proposatzen dizuedana, da zuzenean joko batera pasatzea, itxaro. Joko txiki bat prestatu dut, baditut galdera labur batzuk, eta erantzun beharko dituzu albezain beraz fite, aukeratuz zerbait, ala beste zerbait. Izaten aldira biak ere, alba da guti, baina joker jautziko dizut. Ongi bazaizu, prestira? Presniz. Bikain hasten gira. Goazen, olerkia ala novela? Olerkia. Paper liburua ala liburu digitala? Biak. Euskara batua ala euskalkiak? Biak. Ama, joker bat, Idazlea goizean ala gauez? Goizean. Isiltasuna ala musika idazteko? Musika. Militante ala poeta? Poeta. Simboloa ala mezua zuzenean? Simboloa. Provokazioa ala diskrezioa? Provokazioa. Euskaltzaindia bajutik ala kanpotik eragitea? Magnetik. Gazten izkeran, arriskoa ala aberastasuna? Aberastasuna. Irakurle guti baina fidelak ala publiko zabala? Bortxaz guti baina fidelak. Idazle postalaria ala postalari idazlea? Biak. Eta azkena beraz, idazlea bizitzeko ala bizitzea idazteko? Idaztea bizitzeko. Bikain. Entzun zaitut olaia Hiru momentu joker. batean erreakzionatzen. Hiru joker, Diar inuen bat kif-kif. Hiru joker. Alba da, egiten da. Bai, eta ez dira egia da hor, ez zirela baita ezpada erresak ere erantzuteko baziren trampa initz. Hori da joko. Bai.
batzuk erantzuna genituen jadanik, aipatua genituen, baina musika idazteko eta hainbat puntu ala ere. Proposatzen dizudana da ere beste zerbait ikusten dut, hor main gainean ekarri duzun objektua. Bai, egia. Aldi oro bakoitzak ekartzen du objektu bat, ez dugu baita ezpada komentatzen gure gomita guztiekin, baina hor objektuak ez dakit begia pizten dit. Gusten den eskultura txiki hori beraz zer da eta zergaitik ekarri duzu? Da, Brazenpuieko Anderea, hala deitzen da, edo kapeluarekiko Anderea. Duela 23.000 urte egin zen, hemen Brazenpuien elandesetan, hemendik 1 kilometro batera, Grabetziar aroan. Eta da, humanitateko lehen emazte begitartea. Hara. Eta ikusten duzu zoin edera den. Zen nola dagoen gogoeta, sakontasun eta isiltasun batean, eta hori nahi nuen ekarri. Eta kasi gantzi dut. Eskerrako gugula beraz ikusteko, ez dakit ikusiko denez kameretan, edo entzulentzat beraz deskripzio labur bat emateko, buru bat da, edo eskultura, emazte baten eskultura burua, simpleki. Bai, eta egina da, mamut boli hezur batean. Hori? Bai. Hau ez, hau kopia da, baina egiazkoa. Egiazkoa. Hau ez. Egiazkoa ala da, bai. Egiazkoa ala da, eta badirudi, Brazenpuien bazerarako industria bat, horako aurpegiak zizelkatzeko. Eta hipotesia da, behar bada, erditzerat ziuazen emazteek, hori amuleto edo kutxun edo girgil gisa erabiltzen zutela, erditzerakoan gauzak ongi pasatzeko. Gu bakarra nahi hemen erdituko duela, me hartuko dut... Ongi da, historia pixkat egiten dugu podcast nuntan, ere, ez da baita ezpada beti gure kasua. Hola, interesgarria da. Zerbaitek hasi dugu gaur. Bai. Bai, asko. Bai. Eta nik? Bai. Asko ere. Gure maskota ere deskubritu duzu, gure sagarroia. Bai, sagarroia. Gomita guztiak apreziatzen dute, uste dut. Apreziatzen dute, eta apreziatzen dute behar bada asularen geron, bada lako pasarte bat, sagarroiari buruz. Asularek bere, nola egan, jendarte kristaua, asularek erditzean bezala, erditzen asmatzen zuen neke handitan. Bada, harako ustez bat, sagarroiak nekez erditzen duela. Eta hartzen da, Euskal jendartearen erditze momentu zail, gogor, ez jakin nora ez, honen metafora gisa. Interesgarria da, eta ipatzekoa da, lehen pertsona zirela metafora bat egiten gure sagarroiarekin, orain arte jendeak justu atxiki duola, eta... Hola. Zuk bota diozu gonbita bat jarpegira, dibidez? Egia da, hori ere, bai. Bere reflexak testatzeko. Eta ez ditu. Ez, errukbilari bat entzat, agurtzen dugu noskiek hain ibaz, plazer haundiz. Bestalde ere, ez dugu orain arte aipatu, baina Bekaturosen desfilatu zinuen, hori kondatzen, aldi guzu pixkat, zer jadierazi nahi izan zinuen hanbertan? Aitxariliaga taldekoekin, bai. Eiekin ibili nintzen, egia egan, atagatzeko Euskal Praidortan. Atagatzen hori dira. Atagatzen zen, bai. Eta Alexek gomitatu ninduen, eta uste dut biziki ongi sartu nintzela talde hortan. Naiz eta nintzen bereziki apaindua, bereziki jantzia, enuen lumarik, enuen... Baina nala ere, ene baitan, Euskal drag poeta bat. Bezala, senditzen nintzen momentu hartan. Baitatu duzu. Bai, oso, asko, bai. Eta gainerat, atsegin garria zen ere, zenta gero poesiak irakurri nituen, barkatu, poesiak irakurri nituen, eta senditzea, ene poesia queer horien, eta entzulen artean, orako, harreman inkondizional bat. Biziki gutitan senditzen dudana, zenta ene poesia gehienak lesbikoak dira, edo ene poesia lesbifikatu da denborarekin ere, eta hor, zen jendea
entzulegoa hartzen, zuzenki, eta denek baginakien zertaz mintzo ginen. Argiki edo ez argiki, implizituki, esplizituki, baginakien zertaz mintzo ginen, zein zen bata bestearen historia. Eta enetzat, bai, aurtengo iragan urteko nora egan, festarik hunkigarriena izan da, bai. Berriz egiteko parada baldin bazenuen berriz egin. Bai, biztan dena, bai, bai. Me ordan desfilatu duzu, dantzatu... Bai, dantzatu, bai. Wow. Bai. Eta ez da, enetzat naturala dantzatzea. Ez? Dantzatzen dut, ahalik beranten, gauerditik aintzinat, pandango, eta harin bat egin dezaket jendea pixka bat, joana delarik. Mozko jegi oroitzeko. Oida, gauzak ikusten dira, baina ez dira ikusten. Hori bai, eta bai, hori egin dezaket. Edo kantatu, edo bertsotan ari zan, bai, gauerditik aintzina hori guzia. Baina hor bai, egia zen, bazen alako gure arteko tasun bat. Ni badut, miresgarri zaidan beste persona bat, uste, hori ere agapustu emaiten ahalko nuken, zure galdeari, da Madonna. Bai. Bai, Madonna, astapenetik, segitzen dut largoiko hamarkadatik, bere filmak eta zikin zuzen desesperatli talako. Eta bere albumak guziak entzuten ditut, da ene adin klasiko kantari bat, baztugu destinu bera, Baina, segun naiz... Lansaria ere pentsatzut ezberdina dela. Oida, ere. Wow, lehen egan idazu sutagarra entzuten zinuela. Bai, entzuten dut, bai. Eta bate pentsatzuko, bai, Reggaetoia edo Madonna. Bai, dena, bai. Bizik maite ditu. Dependitzen du ze ordutan egia da hori ere, Bai. Bai, ja. Ez dakit, nire iritzi pertsona da gian, baina justuki idazlea izanki edo musikari artista izanki oroak, ustez gai izan behar da pixkat denetarik entzutea ere inspirazio aldetik agian. Aberasten du, jakitea bestek ze egiten duten. Eta biziki maite dut ere Madonnaren egan hori, Madonnak egiten du, ene iraultza puntu bakarra da, oraindik ere hor naizela. Eta hori errepikan ezake adin klasearekin batera. Bozten abakarrik adinari lotua edo baina bai... Ere bai. Iraupenari lotua da, bai. Nik badut stres bat nire bizian. Bat bakarrik? Ez dut eitok egiten dekando baitu businez arazoan jak bere bizian oraiak. Da... Beldrut zartzea. Nahi du egan, urtero ez da nire zorinak izaitea, ez eren, badu kriston... Fobia. Bai, fobia handitzearen nari. Handitzearen ari, ala zahartzearen ari? Orain handitzea eta gero zahartzea aski. Hor egin dute meretzi urte, ez nuen nahi meretzi urte egin. Urtero ara da. Baduzu, 25 urte arte handitzeko denbora baduzu. Eta gero hasten da zahartzea. Nik hori nuen, eta horrein pasa zait. Ni urte zen hor, duela aste batzuk, mi esker. Mi esker. Eta da, ni lehen urte etetzea, enintzen lau umore txarrez, azken 20 urteetan. Beti umore txarrez nintzen, eta hor pozik nintzen. Kaitu topariak, eta urte bat gehiago. Ezkeran, eldutasunarekin joaten da beldur hori iruditzen zuet. Bai, eta denborarekin. Bai, ere. Eta denborarekin, bai. Eta ez dantzi behar, ez hartzeko irtemide bakarra eriotza dela. Eta hori... Bai. Ez da bortxaz nahi duguna. James Deanek egiten zuen, gazterik hil gaitezen, hilotz ederrak izaiteko. Neko nukera ere hil ez. Alik beranten. Alik beranten. Hori da, bai. Nahi duzu hil. Edakin nahi dut edo lokartu eta ez behine berriz deikitzen. Lasai. Edo lauroita marruterekin baina nire azken festival larat. Kristonezko Mosko jaldia eta horretan naiz. Hori hobe ez. Eta drogatu naiz bera. Lerketa bat, zerbait pixate berezia. Zu lerketa bat? Bai, zerbait pixate espektakularra. Zerbait instantaneoa, hola, ez dakit... Bai, instantaneoa ala ere. Egazkin crash batean edo lako zerbait, Bai.
Bai. Itxaroki begiratzen gaitu. Bai, begiz, begiratzen, bai. Ez baina, pentsatu dut asko hori. Ez du ejan nahi, Urte ongi hasi duzue? Ez dakite. Buruak hila urtean, aldada istripu batean edo. Segitzen dute jetzen dira ustez zerbait ejan nahi du. Me istripu batean, me... Istripu, baina ez istripu, hola, egazkin crash bat. Egazkin bat, beste egazkin baten aurka talka egiten airean. Piskat, akzio film gauza bat. Bai, Jendeak oroitzea, ua! Izatea, eta zahartu da, eta hor roean, ez izatea... Miskin. Ez den zilko defendatzen nire Bai. nahi zilko gerran, zenta... Bai. Hori ez dakizu. Bo, beni itxarorekin joaren Total dira festivaleratzen. gauzak. Bai, joanen gira festivalera. Bai, eta... Gintoni, barkatu, ez da alkoholik aipatu behar. Ez da razorik, Edari hon bat hartu, Bai. ongi dantzatu, Hori da. etxeratu, Eta hor, eta azken atxa eman. hori da. Eta kito. Nik baut galdera bat, zuretzat itxaro. Bai. Zure ustez, bizi guztian idatziko duzu? Bai, uste dut, bai. Bizi guztian, orain arte idatzi dut bizi guztian. Eta bai. Ez dut pentsatzen, ene bizitza idatziri gabe. Idatzi gabe, publikatu gabe, irakurlekin egon gabe, proiektu batzuetan parte hartu gabe, idatziaren bidez, itzulpenik gabe, munduan barna ibili gabe euskaraz idaztearen aitzaki horrekin, hola ez dut, bai. Ba, literatura aipatuz, justu zure atzean baduzu zure liburu, azken liburu hori, olerkiekin, Bai. proposatzen dizudana, da hautatzea liburu hortan gehien maite duzun pasarte bat, edo gustukoa duzun zerbait, eta guri irakurtzea, ongi bazaizu. Bai, beta horreko behar ditut. Mailegu bat egin dut, mil esker. Eta ez da liburu hortakoa, baina beste poema bat da. Da pixka bat... Zuk idatzia? Bai, nik idatzia, bai. Ditzen da, ai. Irakurri nuen justoki ataratzeko etxaliliekilako ikusgarri hartan. Da poema bat irri egiteko generoaz, irri egiteko amodio irkoteaz, irri egiteko biziaz, eta irri egiteko gure artean dugun muga hortaz. Bikain. Euskotreneko gizonak, kantatzen duen bezala nera hau ere zorionak, bildurik atxik nezala. Emakume bat dut maite, bizi dena elurretan. Horrelakorik aldaite, bakartasunen lurretan. Muga pasatu berritan ukandut haren mezua, eta edozein herritan dago bihotz, atezua. Emazteki berezia naizela dut aitortuko. Isila, ongi ezia, hatsa etzaita gortuko. Euskotreneko gizonak ataualpadu kantatzen, eta gure zori onak geziak titulandatzen. Noiz arte iraundezake maitasunak erasoan, gaurko gerla eta bake keinu honek zure soan. Maiteko dugu oraino, eraman gaitzan beharrak. Ezpaitakit egundaino zer dion zure senarrak. Hara, poema txipi bat. Hori irakurri zinuen beraz, bekatu losen... Bai, hori eta beste batzu, baina bai. Ba, itzoietan proposatzen dizuedana da gaurko saioa hortan bukatzea, ongi bazaizue. Ez dakit abaduzuen zerbait gehitzeko, ez dugu nahi batu. Nik challenge bat proposatzet publikoari, irakurri itxarobordaren liburu bat. Bai, eta eman, iruzkinetan zuen itxarobordaren libururik gustukoena. Bikain. Bai. Ba, mezua zabalduko dugu, eta berriz ere mil esker gurekin izateagatik. Bai, mil esker zuer plazer bat izan da, eta bizi gaitezen ahalik luzeen. Bai. Hola, ja. Bai, ia. Mil esker.